Ikasle ginela ikasi dugu askok militatzen. Eta ikasgelatik kanpo ikasi dugu ikasgelan baino askoz gehiago. 2000ko hamarkada, hasiera erdialdean edo esango nuke hasi nintzala. 2009 urtean hasi nintzen ni militatzen, Iruñarrian, laugarren DBH-en. Ni 16 urterekin hasi nintzen, lehenengo batxilergoan nengoela Iruñan. Nere lehenengo kontaktue militantziekin Azpeitiko gaztetxeen izen zan, DBH lauko adinen neola. Ikasi dugu nola eztabaidatzen den, pankartak eta pintadak nola egiten diren. Nola defendatu geure buruak poliziaren, seguraten edo irakasle autoritarioen aurrean. Ikasi dugu borrokatzen. Ikasle mugimentua izan zala niretzako eta beste hainbat gazterentzako lehenengo eskola politikoa. Borrokatzeko baina aukera behar da, espazioa, antolakuntza. Horixe izan da ikasle abertzaleak antolakundea, 80ko hamarkada amaieratik, milaka eta milaka ikaslerentzat. Borrokarako espazio bat. Ostegunean ikasleon aurka oldarki zuzendu ziren indar polizianak kondenatu nahi ditugu. Eta orain, izena aldatuta, iaz ikasle antolakunde sozialistak oinordetza hori guztia jaso nahi du, asmo berari eusteko. IASen eta IASeko militanteok borondatea dela, ikasle mugimenduan edo hezkuntza esparruan erreferente nagusi izatea. Ezerk ez du berdin irauten hamarkadetan zehar, eta antolakundeek ere ez. Badute beren historia, bere hasiera. Garaiko beste hainbat gazteklez parte hartu nuen, ikasle abertzaleak izango zanaren aurdunaldian. Eztabaidak, goraberak. Eztabaida handiak izan ziren eta esate baterako. Horietako bat izan zen, ea ikasle abertzaleak sozialista zen edo ez. Ezker abertzalea egiten izan berregokitzapen organizatibo eta politiko horren baitan ere, unibertsitateek eta orokorrean iarekiko eduki beharreko harreman horren inguruan bilera asko eduki genituen. Ilusioak eta porrotak. Burruka handi bat izatetik itzaltzen joan zela. Eta baita desagerrarazteko saiakerak ere. Izan zela, erronda kaleko egoitzako lapurreta, ez? Gero hori lortu ez zutenen, egin zutena izan zen, goazen Erneko koadro politikoak sartzera kanpusetara. Iako erabaki markoetan, zuzendaritzan. Hau, ikasle antolakunde baten historia da. Beregan gordetzen du Euskal Herriko historia garaikideko parte garrantzitsu bat. Bizirik iritsi den historia bat. Hamarkadaz hamarkada. Goraberak gorabera. Belaunaldiz, belaunaldi. Bizirik iritsi behar zuen ikasle antolakunde baten historia da. Borrokak iraun dezan, ikasle antolakunde baten historia. Lehenengo kapitulua. Hasieratik, azken ikasle dantzara. Mila 1988. Urte horretan, ikasle abertzaleak antolakunde gisa sortu zen. Ikasle borroka bizi-bizirik zegoen ordurako ordea. Borroka eta kontrako erasoak. Irantzu mugetak, Leioan urte hartan bertan jasandako eraso fasistak horren lekuko. Maribi Ugarteburu, ikasle abertzaleakeko militante ohia. Irantzu gure belaunaldikidea ikasle abertzaleak sortzeko bidean eta ondoren hor aritutako militante bilbotarra, eta garai hartan arte ederretako ikaslea. Eta inkontrolatuak deitzen zituzten hoiek, 87ko azaroan eraso zuten lehenengo bider. Ostiaka beretxeko, igogailuan, ez? Dorleta Agiriano, kazetaria eta ikasle abertzaleakeko militante ohia. Borroka politikoa dagoen lekuan beti dago errepresioa, eta hori ikasle mugimenduaren historian ere ikusten dugu. Adibidez, sorrera urtetara jotzen badugu, badira hainbat errepresio kasu, ikasle mugimenduaren kontra, adibidez, Irantzu mugetak 87an eta 88an jasan zituenak. Erasoietako bat adibidez, Leioako Arte Ederren fakultatean bertan izan zen, unibertsitate barruko komunetan, hainbat ezagunek Irantzu jipoitu zutelako eta gal siglak markatu zizkiotelako aurpegian. Gero 2000 ikasle inguru mobilizatu ziren erasoiek salatzeko. Eta handi gutxira, hurrengo urteko otsailean, beste eraso bat, bigarrena, 2 gurutze gamatu.
eta hirugarrena ja fakultadean bertan, komunean. Da gurutzez gain galizkiak ebaki zizkioten. Horren ondoren mehatxu gutuna ere jaso zuen oso fuertea. Eta 89ko martxoan laugarren erasoa. Berriro jipoitu zuten 3 lagunen artean, konortea galarazi arte, eta berriro ere gal ebakiak aurpegian, ez? Ta bortxaketa saiakera ere bai. Eta guzti horrekin ere, irantzuk aurpegia eman zuen. Nik uste dut oso gogoan ditugula argazki haiek, ez? Ebakiz eta ubelduz betetako aurpegia agerraldia egiten, ez, jendaurrean. Ze irantzu etzan komisaldegira joan, salaketa jartzera. Garai hartako esaera zan, de dia uniformados eta de noche incontrolados, ez, ordun bera etzan jun, komisaldegi batera, berak salaketa jendaurrean egin zuen. Ikasle abertzaleak sortu berriko beste kide batzuk lagunduta egin zuen agerraldi hori. Eta bere duintasunak oraindik ere benetan ni zirrara eragiten dit, gogoratzen dudanean, ez? Izan ere, mugimendu eta antolakunde politikoak ez dira hutsaren gainean eraikitzen. Militanteek eusten dute, aurpegia ematen duten militanteek. Uste dut beldur orokorra eragin nahi izan zigutela, baina kale egin zutela, ez? Ze amorruak hartu zion gaina etxipenari, eta izuari, eta mehatxuei musin eginda eta aurrera eginda, holaxe jaio zen justo ikasle abertzaleak, ez? Irantzu bera eredu hartuta. Ez dira, ez da ere, hutsetik sortzen. Badute testuinguru bat. Ikasle abertzaleaken sorrerak borrokak zehaztutako testuingurua izan zuen. 80ko hamarkada Euskal Herrian. Ander Goiatxe, EHKS-ko bosteramailea eta ikasle abertzaleakeko militante ohia. Ikasle abertzaleaken sorrera ez, lehenik eta bain, ulertu behar da, ematen dela testuinguru politiko jakin batean, ez? Azken finean, ikasle abertzaleak sortu duen baita, 80garren hamarkada amaieran, baina urte guzti horiek ez, aurretik bastante markatuta datoz, azteko trantsizioaren auziagatik. Jende guztia jakingo duenez, 70garren hamarkada amaieran, Espainiako erregimen frankista, ez dakit, nolabait kareta aldatzen du, ez? Egun bizi dugun, Espainia estatuaren forma demokratiko liberal honetara, ez? Creemos haber llegado a la recta final de ese proceso iniciado hace tiempo, del modo más racional y congruente con la sinceridad democrática. Eta, hainbat klabe politiko, ez, gertatzen dira garaietan, lehenik eta behin, hainbat garantiekin ematen dira trantsizio prozesu hori, ez? Garantia horietako batzuk jartzen dituzte alderdi sozialdemokratek, ez? Estatuan egiten duten integrazio prozesuaren bidez. Bestetik ere, Espainiar estatuko burgesiak, ez? Eta erregimen frankistak. Erregimen frankistan indarra zeukan burgesiak bere botere kuotak ere mantentzen dituelako trantsizioan, eta gero horrek ere badauka nolabaiteko traduzio bat edo itzulpen bat Euskal Herrira, ez? Askotan esan izan da Franco diktadorea erailez hiltzela, ohean. Ondo gogoan dugu nola duela 50 urte txiki eta hautaegiren erailketekin eman zitzaion amaiera frankismoari. Baina lotxagabeki, trantsizio demokratiko deitu izan zaiona ere, horrelaxe hasi zen. Frankismoaren jarraipenaren aurkako haustura nahi zutenak erasotuz eta erailez. 70ko eta 80ko hamarkadan bueltan mobilizazio giroa zen nagusi Euskal Herrian, eta hor hainbat gertakari eta borrokak gako ekar ditzakegula gogora. 79an Donostian Iñaki Kijera Gaztea ireltzuela poliziak, preso politikoen aldeko manifestazio batean, urte berean Tuteran Gladys del Estal ikaslea hiltzuela Guardia Zibilak, nuklearren aurkako protesta batean, Lemoizko zentral nuklearraren aurkako borroka, Euskaldunako borroka eta bar luze bat. Kontestu konfliktibo hori, hainbat auzik ezaugarritzen dute, genezake besteak beste Euskal Herrian ematen den desindustrializazio prozesua, bertako entorno batzuk, adibidez Bilbo ingurua eta ezkerraldea, besteak beste gehiago kolpatuko dituena,
hor badaude ere, nik uste bai gure generazioen eta suposatzen dut ere garaikoen psikologia edo ulerkera politikoa markatu zuten gertaerak, besteak beste euskaldunako itxiera eta bar. Horrekin batera, auzi sozial eta politiko haunitz ere jartzen dira hor mai gainean, izan ekologismoarena, presen auzia ere, estatuekiko konfrontazioen ondorio zuzen bezala ere, lehentasunezkoa bilakatzen da gazte generazioentzat. Eta garai hartan, ia egunero zerbait gertatzen zan. Akzioa, errepresioa. Hori alde batetik, bestetik jakoa, heroina. Oraindik zer zan ondo ere ez genekien iesa. Gure klasekide bat gaindoz izil zan, 17 urterekin, Charlie. Eta garai hartan, pankiak, jebiak, lehenengo zigarroak, lehenengo pira kolektiboak ere bai, ze ondino institutuak ez zeuden hain kontrolpean. Hemen Euskal Herrian, Euskal Langileriaren borondate nazionalak pixu nabarmena hartzen du, eta guzti hori nolabait esan da uztartzen da, langileriak bizi duen nolabaiteko kontestu konfliktibo batekin, ez? Beldurraren saldan ere txikitatik murgildu gintuzten, ez? Zenba bider entzunote genuen, politikan hobeto bape sartu, kontuz, hori. Eta, kontua da, gerra ostearen eta erbestearen kaltetuen alaba naizela ni, beste asko diren bezala, ez? Gerrako ume beldurtuen alaba. Eta beldur ura betirako ADN-ean txertatuta geratu zitzaien gure gurasoei, ez? Eta hori esan mantra, ez? Ez sartu politikan. Eta zer egingo du gazteak gurasoen aholkuen aurrean, jaramonik ez egin, eta politikan bete-betean sartu. Noiz edo noiz esnatu behar eta nik esango nuke Galen gerra zikinak eta batipat Mikel Zabalzaren erailketa terribleak eta osteko gezurrek esnarazin indutela ni. Las protestas por la muerte de Mikel fueron también protagonistas ayer. Numerosas manifestaciones e incidentes tuvieron lugar anoche en Pamplona, San Sebastián y Rentería. Manifestaciones disueltas, cortes de tráfico y enfrentamientos con la fuerza pública se dieron también en Durango, Basauri, Santurce, Bilbao, Barakaldo y otras localidades vizcaínas. Institutoko garaian artean ikasle mugimendu artikulaturik han etzegoen. Baina bai etortzen ziren instira jarraikoak, gertaera politiko fuerteren bat zegoenean, eta mobilizazioak izaten ziren, greba mordo bat ere bai, eta noski etxean ezer esan barik, 16 bat urterekin edo, bai hasi nintzen olakoetan parte hartzen, baina parte hartzen hor atzean, masan bat gehiago. Kontestu horretan, ulertu behar dugu, ez Euskal Herrian bakarrik, baita ere Espainiako estatuan ematen dela ikasleriaren noraiteko oraldi bat. Belaunaldi oso batek, eskoletan eta unibertsitateetan topatu zuen engaiamendu politikorako eta borrokarako espazio berri bat. Aurretik ere, ikusia zen ikasle mugimendua sujetu politiko indartsu bat izaten, adibidez, frankismoaren aurkako borrokan unibertsitateak pisu handia izan zuen, baina batez ere esan dezakegu 78ko maiatz frantsesean finkatu zela ikasleria borrokarako sujetu bezala. Hego Euskal Herrian, frankismoaren bukaeran eta trantsizio garaian zabaldu zen batez ere bigarren hezkuntzarako eta batik bat unibertsitaterako sarbidea eta horrek agerrarazi zuen ikasleria masa sujetu modura jada garbiago. Ikasle langilek gainera bigarren hezkuntzara eta unibertsitatera masan sartu zirenek bazuten zeren kontra borrokatu. 80ko hamarkada hezkuntza erreforma handien garaia izan zen, Frantziako eta Espainiako estatuetan. Testinguru horretan, Ipar Euskal Herrian ikasleak borroka sujetu gisa indartu zituen hainbat mobilizazio ziklo ere piztu ziren. Adibidez, 86an, estatu frantses osoan, Debaketen hezkuntza erreformaren aurka izan ziren protestak. Horrik noski Euskal Herrian ere izan zuen oihartzuna, eta garaiantzekoan PSOEren gobernuaren aurkako mobilizazio ziklo handi bat izan zen. Iparraldeko mobilizazioen arrakasta ikusirik, Espainiako estatu mailan olatu hori hartzen saiatu zen nolabait sindikatu de estudiantes eta desenteko arrakasta izan zuen orokorrean.
Baina Euskal Herriari erreparatzen badiogu, sindikatu estudiantesen aldarrikapen taula hori oso gogor kritikatu zuten. Bai markatzen zuen marko territorialagatik, bai bere eduki despolitizatzaileagatik. Eta mobilizazio propioak egin zituzten. Gainera ordura arte, existitzen zen ikasle antolakunde hola formal bakarra esango dugu, sindikatu estudiante zan, eta guk ez genugan inolako zerikusirik haiekin. Batetik, ikuspuntu estatal espainola zeukatelako, eta haien funtzionamentua ere ia erabat erdalduna zelako, da bestetik, ikastetxeetako oinarrizko baldintza batzuen hobekuntza baino ez zutelako eskatzen, tasak jeitsi, matrikula merketu, kontu horiekin geu ere bat gentozen, baina gure aspirazioak eta nahiak arantzago ere basi joazen. Eta horrek Euskal Herrian nola baita esan da, bere marko territorial propioa hartzeko beharra, ikusten dute hemengo gazte generazioek eta ikasle generazioek, azken finean Euskal langileriaren nola baiteko askatasun, edo askatasun nahi edo grin horrek, eta Euskal Herrian, nola baita esan da, klase borrokak hartzen duen formak, nola errealidade praktiko bat markatzera edo ezaugarritzera eramaten ditulako ikasleak, eta errealidade praktiko hori bilakatzen da, hemen Euskal Herrian langileriaren antolakundeak eta kasu honetan ikasleriaren antolakundeak sortu eta ezaugarritu behar izatera, Euskal Herriko ikasleek orduko testuinguruak areago politizatuta beharrezkoa ikusi zuten sindikatu frantses eta espainol erreformistekin haustea. Euskal Herri mailan antolatuko ziren, eta hori programa politiko erradikalago baten berme izango zen gainera. Beñat Astiz, ikasle antolakunde sozialistako militantea. Ustut garai hartatik ona, sindikatu estudiantesen funtzioa asko ez dela aldatu. Hau da, jarraitzen duela izaten nolait Espainiar estatuko markoan ikasle sindikatu oportunista eta itxurana politiko bat, zeinak mese egiten dion estatuko adar erreformistari, eta nola Euskal Herrian lurreratzen den, liberatu gutxi batzuekin, eta momentuko oportunismoak ikasle gutxi batzuk mobilizatu ditzake, horretara mugatzen den, baina ez duen inolako pretentsiorik sistemari aurre egiteko, sistemak hezkuntzan eragiten dituen problematikei aurre egiteko, baizik eta uneko oportunismoagatik haien marka uspotzeko jarrera bat daukaten. Hala hasi zen, 80ko hamarkada erdialdean, Euskal Herriko ikasleria langilea bide propioz lanean eta borrokan. Ikasle koordinadoretan, asanbladetan, euskara taldeetan eta abarretan antolatuta. Batian igual izango zen, uni barruko sistema feudala salatzeko, guk asko erabiltzen genuen termino hori, ikasleon abotza eta erabakimena oso txarto ordezkatua zegoela hori salatzeko, ez? Beste batean igual izango zen, kalean pilpilean zegoen, edo zer, presoen goze grebarekiko ikasleon elkartasunari forma emoteko, edo Euskalduna ontziolako langileen borrokarekin ikasleok ere elkartasuna adierazteko. Asanblada hura zan gure gogoen arragoa nolabait esateko. Eta ezigunetan ere, edatu zen Euskal Herriko protesta giro hori. Esate baterako, markatu dezakegu nola 85ean EHUko errektoretza hauteskunden harira klaustroa okupatu zuten ikasle koordinadoraren ekimenez, hainbat eskaera egiteko, adibidez, tasak izoztea, murrizketak geratzea, etxe bizitza unibertsitarioak, jantoki herrikoiak eraikitzea, eta horrekin batera, hurrengo urtetan, 86an eta 87an mobilizazio masiboak egin zituzten ikaslek. Bai Lemoizen aurka, bai Natoren aurka, edo zen Zona Espezial Norte planaren aurka. Adibidez ondo gogoan daukat, Euskalduna ontziolako borrokaldi luzearen baitan, langileak nola gonbidatu genituen unira, etorri ziren, eta sekulako jentetza batu zen, haien hitzaldia entzuteko, Eta sensazioa zein zen, gu ikasleok eta haiek langileak deno ginela gu bat, ez? Sekulako miresmenez da maitasunez jaso genituela, hori daukate gogoan, ez? Gero, hitzaldia eta gero goratzen dut baita mobilizazioa egin genuela, kampusean bertan,
Euskaldunako langileen borrokarekin bat eginda, eta karo, borroka antifrankistaren garai gorenetatik atzera hori ikusi gabekoa izan zan, eta ja urte batzuak paseak ziren, tarte horretan. Eta kontua zen hori, unibertsitatea ja etzela izango isla bat, ez? Kaleko borroken borborretik egongo zan isla bat, ez. Gu ere haiek ginen, eta egun hartan barrikadek marraztu zuten ideia hori, kampuserako errepidetan. Hori gogoratzen dut. Garbi dago ia aurrekari luze batzuen ondorengoa izan zela. Eta aurrekari horietan ikustitzakegula bai hezkuntza arloko borrokak, bai hortik haratagokoak. Lehenengo Herri Unibertsitatea Errekalde Berrin, 1973an, selektitatearen aurkako borroka, ikaslentzako garraio laguntzen aldekoa, elkartasun borrokak jarrai gazte antolakundeko atxilotuekin, Mikel Zabaltzaren eraikletaren aurkako protestak, Natoren kontrako kanpaina Reaganen bisitagatik, zenen aurkako borroka, eta abar oso luze bat. Borroka horiek guztiek baina, galduko ez baziren, antolakuntza estrategikoa eskatzen zuten. Garai hartan, ikasle koordinadoretan militatzen zutenek, argi zuten koordinazioa beharrezkoa zela. Euskal Herriko ikasle borrokalariek erreferente politiko unitarioa behar zutela. Izan be, ikasleok ere, Euskal Herriaren eta Euskal Herri langilearen emanzipaziorako sujetuak ginela, sujetuak izan behar ginela, horixe zan gure ustea eta gure bulkada. Eta ekarpen hori egiteko tresna bat prestatzen aritu ginen, ez? Asanbladetan parte hartu ala edo geure burua eskaini ala kartela jartzeko edo gelaz gela deialdi baten berri ematera joateko eta olako gauzetan koordinadoraren dinamikan murgiltzen gindoa zen, ez? Eta holaxe, kontestu horretan hasi ginen parte hartzen, 1987-88 ikasturtean, guretzako zala uniko bigarren maila, ikasle abertzaleak deituko zen ikasle antolakundea eratzeko prozesuan, ez? Ikasle abertzaleaken sorrera beraz, bi elementuren ondorio izan zen, borrokaren ondorio eta antolakuntza estrategikoaren ondorio. Ese proceso o ese desarrollo histórico que habéis hecho bastante acertado de cómo ha ido evolucionando el movimiento estudiantil y que eso, pues en definitiva, se ha plasmado en que hoy estéis aquí un montón de estudiantes y que algunos que se hayan quedado sin poder venir, ¿no? Entonces, sin más, agradeceros a todos ese trabajo y que espero que esto que hoy empieza a ser una realidad se convierta en una realidad mucho más grande dentro de poco. Eskerrik asko. Mila 1988, Iruñerria. Lepo betetako gelak pasioz jarraitzen du antolakunde berriaren sorrera. Asanblada fundazionala honekin 3 urtez sortua den eta egon den prozesu bate amaitzen da. Orain dela 3 urte sortu ziren ikasle abertzaleko taldeak eta koordinazioaren pausua eman da ondoren asanblada honetan erakunde bezala bilakatzen da eta asanblada honetatik aterako da Euskal Herriko erakunde abertzalea, ikasleen erakunde abertzalea, ikasle abertzaleak deituriko erakundea. Ikasle abertzaleak antolakundea hola formalki 1988ko azaroaren 17an eratu zan, Ansoainen eginiko batzarrean, eta hotza egiten zuela dut gogoan, eta egun grisa zala, baina bebai, sekulako jende pila eta berotasuna ere bagenuela, ez? Hori gogoratzen dut. Mandamos a Nicaragua, como no tenemos, o sea, que no vamos a utilizar más, pues lo mandamos a Nicaragua y ya está, si parece bien o no. Eta baita beldurrari eta mehatxuei aurre egiteko determinazioa ere, hori ere gogoan dut, ez? Justo une haietan irantzu mugetari gertatzen ari zitzaionak eragindako amorrua eta amorruzko negarrak justo orduntxe, ez? Egun eta aste haietan ziren. Azaroaren 17 batez sortu zen ikasle abertzaleak, eta ez kasualidadez. Ikasleen nazioarteko eguna zen,
zeinak atzean ikasle borrokaren historiako esperientzia garrantzitsu bat baitauka. 1939an, Pragako unibertsitateko ikasleek protesta handiak egin zituzten orduko okupazio naziaren kontra. Gogor erreprimitu zituzten protestak naziek, eta azaroaren 17an 9 ikasle militante erail zituzten, eta 1200 ikasletik gora kontzentrazio esparruetara bidali. 50 urte beranduago, memoria berreskuratu zuten ikasleek. Izar Arrieta, ikasle antolakunde sozialistako militantea. Egun honek ikasle borrokaren historien eukidun garrantzi ez gain ikuste deu memori antifasistaren baitan ere garrantzi bereziko data badala, eta ez dala oso ezagune ez da ere, eta bueno, gaur egun ematenean fasismoen goraka honen testu inguruen are garrantzitsuago irutze zaigu data hau gogora ekartzia eta nolabait garai hortako borrokarekin jarraitzi. Prozesu horretan, eta hori ezin daukatu, garai hartako jarrai gazte antolakundeko militanteak ziren hainbatek egin zuten motore lana. Eta hala ere, helburua etzen ikasleen jarrai bat sortzea. Hori ere argi ustea komeni dala uste dut, ez? Nahi zana eratu zen ikasle antolakunde zabal bat. Gai izango zana bere burua antolatzeko bai unibertsitatean, eta bai bigarren hezkuntzan, zentro. Eta gai izango zana, ordura arte politizatu gabe eta deialdi politikoetan parte hartu gabe, baina prestotasun edo inkietude bizinai minimo batekin zeuden milaka gazteentzako, tresna izateko gai ez izango zala. Garaian 88an koordinaletan eta euskara talde zein tresonaldeko taldeetan zeuen ikasle borrokalari eta iraultzaile haiek antolakunde unitario batean batzea aurrera pausu bat izan zen bezala, alegia ikasle hartzaleaken sorrerak nola albietu zuen ikasle mugimendu, garai hartako ikasle mugimendu horretan zeuden borrokak eta asmoak batzea eta norantza batean jartzea aurrera pausu estrategiko nabari bat izan zen, hortik aurrerako Euskal Herriko ikasle mugimenduarentzat, eta uste dut gaur egun ere IASen eta IASeko militanteak garenon borondatea dela, ikasle mugimenduan edo hezkuntza esparruan dauden militante iraultzaile eta borrokalarien erreferente nagusi izatea, eta ikasle mugimenduaren baitan piztu daitezken borroka iraultzaile eta politiko guztiak norantza estrategiko eta politiko baten baitan kokatzea. Antolakunde sortu berriak segituan hartu zuen martxa. Ordura arteko borrokek auspotuta eta antolakuntza forma berria hartuta. Ordukoak dira selektibitatearen kontrako borrokak, Fernando Buesaren eta Opus Deiren kontrakoak, Nupen tasa igoeren kontrakoa. Ildo nagusiak markatu zituzten. Ikasleen arazoak ikuspegi propio batekin lantzea, eziguneetan hobekuntzak sustatzea, eta kaleko borrokak bertara eramatea. Ikasleok baginela nor, sinisten da erakusten hasteko garaia izan zanura. Eta horrekin batera, ikasleok ere kaleko borroka eta aldarrikapenetan geure ekarpena egiteko garaia. Ez ginela arituko soilik irakaskuntzari buruzko auziez. Hau da, ez ginela ikasgeletan edo kanpusetan sokoratuta arituko, Behintzat, bederen ez bakarrik hor. Gaur egun ere bere biziko garrantzia dauka nire ustez errealitate sozialeko arazoetaz hezkuntzan hitz egiteak, eta bideo horretan adibide nahiko argia da azken urteetan Palestinaren auziak hartu duen garrantzia bai Euskal Unibertsitateetan, bai Estatuko eta Europako unibertsitate ezberdinetan, agerian utzi delako unibertsitateak badirela espazio politiko bat non auzi sozialak salatu daitezken eta ez diren inondik inora gizartetik isolatuta dauden espazio batzuk. Izango nuke, garai hartan ikasi nituelanik, hainbat gauza, ez? Da hitz batzuk adibidez, maksimoak eta minimoak, ez? Berba horiek ikasle abertzaleaken sorrerako batzarrerako ponentzien eztabaidaetan gogoratzen naiz hor zeudela, ez?
Eta hortxe, minimoak, gogoratzen ditudan apurra, batzuk, ikastetxetako baldintzak hobetu, ikasleen errepresentatibitatea lortu, hori duindu, garraioa hobetuz, sardinak bezala igotzen ginen gu Leioara autobusetan, beka sistema sendotu, horiek guztien alde lan egingo genuela, ez? Baina, zeuden baitaren maksimoak, eta hor kokatzen genituen, bai Euskal Herriaren autodeterminazio eskubideari lotutakoa, ez? Geure hezkuntza sistema propioa eta emantzipatzailea izateko aspirazio horri begirakoak. Eta hezkuntza sistema euskalduna lortzeari buruzkoak baita ere besteak beste, ez? Eta horrela heldu ziren 80ekoak. Borrokaz borroka, ikasle abertzaleak indarra hartu zioan. Lokse erreformaren kontra mobilizatu ziren hegoaldean, eta hezkuntzaren eta armadaren arteko harreman berrien kontra Ipar Euskal Herrian. 1981an lehenengo kongresua egin zutenerako, ikasle abertzaleakek 2000 militantetik gora zituen, eta 200 talde baino gehiago. Badakigu ondo, ordea, borroka indartzeak estatuaren errepresioa indartzea dakarrela beti, bere forma guztietan. Orokorrean bi fenomeno, ez? Aurkezten zaizkio ikasleriari, ez? Lehenengoa da, gure garaietaraino eta beraien aurretik ere, ez? Gorpuztezen estatuaren errepresio guztia, ez? Azken finean ikasleriaren artean, ez? Antolatzen zijoan grin iraultzaile eta borrokalari hori neutralizatzeko eta kontrolatzeko intentzia zuena. Horrek adierazpen desberdinak izan zituen, 80garren hamarkadan hasi zirelako atxiloketak, isunak, jarraipenak eta bar, estatuaren indar armatuen partetik. Errepresioak orokorrean egin zuen gora Euskal Herrian 80ko hamarkadan. Eta eziguneak, ustez espazio kritiko eta jakituriaren tenplu diren horiek ere, ez zeuden salbu. Eta horrekin batera, ezigunetan bertan ere, bizitzen ziren pixkanaka ikasleen aktibitate politikoaren kontrako errepresio zantzuak, ez? Garai hartakoak dira, besteak beste, ez? Kampusetara hemen EAen ertzainak lehen aldiz sartu izana. Garai hortan bezalaxe gaur egune ikasle mugimenduen baitan errepresioe ikasle langion eguneroko gile izaten jarraitzeu. Azkeneko grebetan, Bilboko eta Iruñerriko hainbat ikastetxetara polizia sartu izan zen, greba aurrera ematen ari ziren ikasleak identifikatzera, hau da, piketeak egiten zituzten bitartean identifikatzera, eta hor, ikusten nola zuzendaritzak paper konpliza bat hartzen duen, askotan badauden kasuak poliziari ere izenak pasatzen dizkietela, eta har. Aldi berean, unibertsitate esparruan EHUn nupen presentzia poliziara ohikoa da. Erreparatze baldmaiou azken ikasturteko balantze represiuei 35 identifikaziotik gora eontzien Euskal Herriko kampus desberdinetan, horietako askok 8.000, multak utzituen 8.000 eurotiken gora balio zebenak, eta horrez gain 11 kasu egon die zeinetan unibertsitatea sartuan polizie eta kasu batzuetan ikasleek atxilotu dituzten ere bai. Errepresioak eta disiplinamenduak hainbat forma har ditzakela ondo dakigu. Eta estatu burgesak baditu moduak horiek ezartzeko. Uni eta eskoletako atarietan jasotzen zituzten zipaio borrakadez gain, ikasleenganako beste errepresio forma batek ere garrantzi berezia hartu zuen. Infantilizazioak. Infantilizazioa izan da ere, ikasle antolakundeak eta bertako militanteok jasan izan behar dugun mantra edo problema nagusi bat. Batez ere zentratu dena, ikasleriak nolabait borrokarako konpromiso bat hartzen zuen aldiro, proposamen iraultzaileak alderdi erreformisten aurrean proposatzen edo aldarrikatzen zituen aldiro jasan duen erantzun bat. Infantilizazioak aurpegi desberdinak izan ditu, horietako batzuk izan dira ikasle antolakundeek eta orokorrean ikasleriak izan dituen proposamenak nolabait gutxiestarena edo erlatibizatzarena, autoria de argumentu bezala erabiliz askotan, esperientzia, edadea eta batez ere ikasleen gaztetasuna. Komunea juteko baimena eskaberra aukebe, ITBen
iduen gauza, oron gaineko informazioak behen gurasuk, hau da, intermediaiuek inoiz ez die behaiek, hau da, beti irakaslek eta familien arteko konbertsazioek daude, nolait esatearren, inoiz ez da ikasleen hitze kontutan eukitzen. Orokorran ere, beraien grin, ezagik nola esan, edo konpromiso, nolabait aragotu hori ere neutralizatzeko elementu bat izan da infantilizazioarena, askok entzun ditugu, denborak erakutsiko dizue, ikusiko duzu gauzak ez direla horrela, Ikasleri osuek pairatzen zerbait izeti ez gain, ikuste du ikasle militantioi doble o modu bikoitz baten kolpatze gaitun zerbait dela. Markatuko nuke infantilizazio saiakera horren aurrean, benetan ikasleriak edo ikasle antolakundeak izan duen heldutasuna, benetan bertatik plantatu izan diren proposamen desberdinek gerora ikusi dugulako, garai desberdinetan, ze implikazio eta zer relevantzia izan duten, Halako prozesuak erreformen bidez azkartu eta finkatu ohi dira. Orduan ere halaxe izan zen. Esaterako, DBH-ren ezarpenak Hego Euskal Herrian nabarmen eragin zuen ikasleen infantilizazioan. Dena dela, erreforma horien artean bada bat, 2000 hasieretatik gaurdaino oihartzun egiten duena, Bologna. Odei 308, ikasle abertzaleakeko militante hoia. Unibertsitatean hasi ginenean, ian militatzen, pilpilean zegoen borroka batzen Bologna prozesuarena, Bologna prozesua kokatzeko pixka bat, zen 2000, hasieran edo martxan jarri zen prozesu bat, bilatzen zuena, lehendik ari zen dinamika bat ematen, zerbitzu askoren privatizazioarena, garai batean publikoak edo ziren hainbat, energia, garraio, posta, hainbat zerbitzu privatizatzen ari ziren pixkanaka, eta hori zen pixkat hezkuntzara zetorren, joera hori guztia, Oraindik gaude 2008ko krisiaren aurretik, baina ari dira pixkat terrenoa prestatzen esango dugu. Hezkuntza bateratzeko aldaketen aurka daude. Bolognako prozesu. Universitateko ikasleek greba deitu dute. Había convocado una jornada de movilizaciones y desde... Nosotros afrontamos el día de mañana como afrontamos cualquier otro día, con serenidad, tranquilidad. Guzti horrek erreforma ziklo nabarmen bat ireki zuen unibertsitateetan, azken finean, unibertsitateetan oligarkiaren interes pribatuak eta kapitalistak bermatzeko, unibertsitatearen marko guztiaren edo sistema guztiaren nolabaiteko homogeneizazio bat emateko, oligarkiaren interese horien baitan. Militantzia ereduan izan zuen eragina erreforma guzti honek, esan nahi dut. Pedagogia berrien eta izenean jarri zuten ikasle eredu bat garai hortan full-time eredua edo deitzen geniona eta kritikatzen zen nola derrigortasun gehiago emanez klasiko asistentziari eta holako hainbat aldaketekin batetik nola zailtzen zitzaion ikasle askori karrera bat edo ikasteko aukera, hortara bakarrik dedikatu behar zenez, askok aukera hori etzeukaten igual, lan egin behar zuten baita ere, baina bestetik militantzi ereduari dagokionez, asko nabaritu genuen, etzela hain bideragarria eta jendeak etzeukala hainbeste denbora militantzieri eskaintzeko, Langile klaseko ikasleentzat zekartzan kalteez ondo jakitun, buru belarri ekin zion ikasle abertzaleakek oligarkia europarrak bultzatutako Bologna prozesuaren kontrako borrokari. Kosta ala kosta gelditu beharra zegoen. 2004-2006 urte horietan lan asko egintzen batetik Bologna zertzen eta ikertzen eta zertzetorren gizarteratzen. Askok uste zuten, zirela mamu batzuk, jende batek aipatzen zituenak, eta baina gero ikusi zen benetan nola neurri horiek hartu zituzten.
Bologna prozesuak izugarrizko erantzuna jaso zuen ikasleriaren partetik. Ni oroitzen naiz gu militatzen hasi ginenean, beranduago hasi ginen, baina gure egoitzetan egoten ziren olako txostentxo batzuk, zirela Bolognaren aurkako liburu gorria, batek izango du buruan, ez? Eta, karo, guk hori ikusten genuen, ez dakit pasatako zerbait bezala, baina benetan, demostratzen zuen zein dar eta zer relevantzia ez duten, ez? Borroka ziklo hauek ikasle mugimenduaren baitan, ez? Eta mobilizazioa hundienen garaia. Hor uste 2007ko martxoan edo gintzela adibidez ikasle greba bat, izugarrizko jarraipena izan zuena, hori, milaka ikasle manifestazio dan, mobilizazioa hundienak hor izan zirela, ez? 2007ko martxoaren 29an greba deitu zuen ikasle abertzaleakek Euskal Herri osoan. Eta 185ko jarraipen ikaragarria izan zuen deialdiak. Ordutik eta 2011 arte, etengabeak izan ziren mobilizazioak eta liskarrak. Sinadura bilketa masiboak, kontzientziazio lana, borroka egunak, grebak. Milaka eta milaka izan ziren borroketan parte hartu zutenak. Baino krisia ate joka zegoen, eta oligarkia beharrezko aldaketa batekin tematzen denean, ez da erraza izaten hankak gelditzea. Justu olatu horren ondoren sartu ginen, eta oraindik bizirik zegoen, Bologna gelditzeko borroka hori, baina pixkanaka 2008 urteetan ikusi zen, onartzen ari zirela, EHU mailan hori aplikatzea, onartuta zeukatela, esan nahi dut. Orduan, burruka handi bat izatetik, itzaltzen joan zela masa mobilizazio hori. Bologna aurrera ateratzea kolpe oso gogorra izan zen ura gelditzeko urtetako lana egiten aritu zen ikasle mugimenduarentzat. Borrokak irabaztea motore den bezala izan daiteke borrokak galtzea aingura. Horren ondotik antolakundera sartu ziren militanteek etxipen hori jaso zuten ezinbestez oinordetzan. Gaizka Azketa, ikasle abertzaleakeko militante ohia. Gu unibertsitate garaian sartzerakoan, unibertsitate mailan egiten zen lanaren gehiena, bazen erreformen edo dena delako legen aurka egin, eta baita ere unibertsitatera Euskal Herrian ematen ziren problematika eta gatazka ezberdinak eramatea. Eta hor, falta zen iak Euskal Herrian hezkuntza mailan zeukan proiektu politikoa garatzeko eta eraikitzeko bide bat eta tresnak izatea. Ikasleria kriminalizatzen duen unibertsitatea. Bere hitza aldarrikatu eta entzutera eramaten duen ikaslea atxilotzen duen unibertsitatea. Egoera horren kausetako bat, esate baterako, bada Bologna onartu izana eta galdutako borroka bat, borroka iarentzat hain garrantzitsua izandako borroka bat galdu izana. Dena eta da, mantratzat hartuta, Euskal Herriko antolakundeak eta eragileak itxi eta militanteen kontrako jarraipenak, sarekadak eta atxiloketak ugaritu ziren. 2009 urtean hasi nintzen ni militatzen, Iruñarrian, laugarren DBH-en. Garai hartan Iruñarrian denak edo ia denak ginen militante berriak, eta bazen giro bat zeinetan ia betero sarekadak zeuden. Esate baterako, lehenengo bilera horietakoren batean bazegon arduradunetako bat atxilotu zuten. Bai, testu inguru hau lertzeko hori gogoan dakaten gauza bat adibidez, batxilergoan ginela ez, segi gazterakundea terrorista izendatzekotan ziren, eta hor gorenak emantzun epai baten 2007an, hasieran eta justu terrorista izendatu zuten, definitiboki esango dugu, eta garai hori zen, batxilergotik unibertsitatera pasatzeko garaia edo. Bueno, zer esan ilegalizazio garaiaz eta hori guztia. Eta 2000ko hamarkada hasierak ni nun harrapatu ninduen
bi ume txikiren askuntzan eta nire herri txikiko alkatetzan, holaxe. Eta Lizarra Garazi garaiko akordio eta bateratze giroa apurtu berri, da Espainiako estatuko aparato guztien aldetik, horixe, ez? Dena da eta dena da etaren izenean zanpagailua topera zapalduta, ez? Lehenengo osteguna Gasteizen, gure lehenengo hori klaseak hasi eta lehenengo osteguna izan zen 2007ko urrian edo izango zen, eta hori klaseko lehenengo afaria, eta ez, bokadilloak hor 7 eta aste hortan edo izan zen, edo egun hortan bertan, naiz gogoratzen, segurako operazioa, ez? Dozenaka Ezkerra Abertzaleko militantea atxilotu zituzten, eta horrerantzun bat egon zela kampusean, eta gero Gasteizen kasuan, Alde Zaharrean ere, ja gauean, baita ere istiluak eta pixkat markatu duzigun, ez? Gure unibertsitaterako sarrera hori, lehenengo osteguna, ja horrela izatea, ez? 1988an, 1988 makrosumarioa abiarazi zuen Espainiako Auzitegi Gorenak Baltasar Garzon epailearen gidaritzapean. 1988an ilegalizatu zituzten Egin hedabidea eta Kas antolakundea. 2001an Ekin ilegalizatu zuten. 2003an Euskaldunon egunkaria itxiarazi zuten. 2002an Segi Gazte antolakundea ilegalizatu zuten. Hilabete batzuk lehenago, nik ere ilusioz hartu nuen parte, justu Euskalduna Jauregian, lehen Ontziola izan dago leku hartantxe, udalbiltzaren sorrerako batzarrian, ez? Eta zanpagailua gure gainera ere erori izan, ez? Kontua da 2003ko apirilaren 29ko gaua, gure txanda izan zela, sarekada gaua izan zen. Ni ez ninduten atxilotu, ez dakit mendipuntan bizi naizelako edo igual, baina udalbiltzako nire 13 kide atxilotu zituzten. 2 hilabete lehenago itxiarazia zuten Euskaldunon egunkaria, hainbat atxilotu eta torturaturekin, eta gure txanda izan zen urrengoa, azkenean 17 kide kartzelaratu zituzten, udalbiltzan jardutearren, eta guztira 22 lagun auzipedaratu gintuzten, hor nengoen nire. Talde terroristako kide edo zuzendaritzako kide izendatuta, ez? Auzipetze prozesuak 8 urte luze iraun zuen. Eta udalbiltza bitartean presentatua. 2007tik urrengo 3 urteetan, 200 gora gazte atxilotu zituzten, segirekin lotuta, eta horietako asko, jasan zituzten torturak, espetxea, eta gero epaiketak, eta hori guztia, ez? Sarekadak, miaketak, atxiloketak eta torturak jasan zituzten militanteek. 10 militante gaztek torturatu egin zituztela deklaratu zuten Fernando Grande Marlaskaren aurrean. Orain, inoizko gobernurik aurrerakoieneko barne ministroa den bera. Eta kontua da ilegalizazio estrategia orokor hori hamarkada batez luzatu zala, ez? Errez esaten da. Eta ondorioak izan zituen Euskal Herriko askapen mugimenduaren espresio eta jardun bide guztietan. Zan itomena, zan beldurra, zan transmisioaren etena, zan jardunbide politikoa espresio minimoetara kondenatua egotea, iaia errepresioaren salaketara mugatua ala beharrez, ez? Eta horrek noski, belaunaldien arteko loturetan eta transmisioan ere pixu latza izan zuela esango nuke. Orduan testu inguru gogorra zen eta horrek noski eragiten zuen arlo guztietan eta gazte esparru guztietan eta ikasle mugimenduan ere noski giroan zeukan eragina, ez? Eta pixkanaka lehen aipatutako Boloñaren eragin horrekin militantzian eta testu inguru giro guzti horrekin
eta ezker abertzalearen eztabaida eta aldaketa guztiarekin pixka bat izan zen, hitzaltze garai bat edo. Egoera bazen, geundela militante asko, berriak, gogoekin, eta ez geneukan olako erreferenterik, eta geunden, umezurt. Muturreko errepresioak kolpatuta eta Boloinaren borroka galduak ahulduta, garai txarrak bizitzen ari zen ikasle abertzaleak antolakundea. Militantzia nahiko, eskasa zen justu garai hartan, unibertsitate garaian ian. Gure azken urteak pixkat unibertsitateko militantzian 2011 arte edo ingurura arte izan baziren ikasle mugimenduaren altik behintzat apaltze urte batzuk edo, eta ondoren zertzetorren oso ondo jakin gabe utzi genuen pixkat kontua. Testuinguru horretan, belaunaldi berriak sartzen dira unibertsitatean, eta orduko zuzendaritzak eta antolakundeak berak planteatzen duelako azken ikasle dantza bat. Ahulune hartan, azken jaialdi bat egitea erabaki zuten 2013an. Izenak berak badu simbolismoa behintzat. Indarrik gabe gelditzen ari zen ikasle antolakunde baten kasuan. Azken ikasle dantza. Asteburu honetan, Donostiako Ilunben ospatzekoa zen azken ikasle dantza musika jaialdia bertan bera gelditu da. Ikasle abertzaleakek erakundearen 25. urteurrena dela eta antolatutako festak ez ditu nahikoa sarrera saldu. Ikasle abertzaleakek berriari adierazi dionez, jaialdia egiteak erakundean zulo handia eragingo luke, eta aurrera begirako lan politikoa baldintzatuko luke beraz. Ia minimoetara zegoen. Klaro, zu testuinguru horretan jaialdi nazional potente bat antolatzen duzu, eta nolateatzen da, gaizki, logikoa den bezala. Bilera tensoak izan ziren, eta azken momentuan, aurreko astean okerez banago, edo aurreko egunetan, bertan bera ustea erabaki zen. Horrek, pufo ikaragarria utzi zion antolakundeari, kanpo laguntzarik ia ez zeukan antolakundea, gainera, garai horretan, eta aldi berean zuzendaritza aldaketa izan zen. Orduan, zuzendaritza zaharrak utzi zuen egoera txarrean, eta zuzendaritza berriak aurre egin behar izan zion egoera berri horri, zeinetan ia zorrekin zegoen, argi geratu zen, zuzendaritza zaharreko batzuek bazeukatela ardura antolakundarekiko eta bazeukatela kezka, eta hori adierazi zizuten, baina beste batzuek justu kontrakoa. Kasualitatez gainera, ardura transmititu ez zuten horiek gero ezker abertzale ofizialerekin lerratu, eta horre, liberazioak lortu zituzten. Azken ikasle dantzak utzitako egoera txarrak, axolagabe pasatako ardura politikoek, arazo ekonomikoek, ikasle antolakundearen azkena ekarriko zutela uste zuten batek baino gehiagok. Uste eta espero. Bakizue patata errearen jolasa? Orduko zuzendaritza zaharrak, utzi zion patata errea zuzendaritza berriari, eta zuzendaritza berriak, jadanik, pufo ekonomikoarekin, liberaturi gabe, bertan geratu zen jaialdi handi batekin antolakundearen dinamika politikoa egin batean eten zuen jaialdia. Ordurako aipagai baitzen ikasle abertzaleaken jarraipenari buruzko eztabaida ezker abertzalearen baitan. Baina belaunaldi berriek beti dakarte indar berria. Egoera horretan, pentsatzen jarri zen, zer egin behar zuen. Ordutik aurrera, antolakunde horrek. Gainera, ematen zizkion aukerekin, nik uste positiboak,
bazeukan eskuartean azken 6. kongresuko ponentzia eta hor ireki nahi izan ziren hildo guztiak. Kongresu hartan eztabaida handiak izan ziren eta esate baterako horietako bat izan zen ea ikasle abertzaleak sozialista zen edo ez. Hartu zen erabakia izan zen ia ezkertiar iraultzailea da, baina Euskal Herria sozialista baten alde egiten du. Eta ia ezkertiar iraultzaile eta baita ere agian etorkizunean sozialista izaterako bidean prozesu ideologiko bat izanen du barnera begira. Formakuntza lerro bat irekiko du. Eta hori izan zen modu ezberdinetan hurrengo urteetan iaren ez dakit, ia eragile iraultzaile izateko bidea irakitzuen lan lerro bat. Gaztetasunaren indarra da. Kalteei eta oztopoi begiratu gabe, aurrera egiteko eta borrokan jarraitzeko grina. Errepresioak, galdutako borrokek eta ordurako ofizialismutik zetozen konfiantza faltek ahulduta ere, belaunaldi berri batek ez zuen hain erraz amore eman nahi. Antolakunde hura zeukaten, eta grina borrokalaria eta iraultzailea, besterik ez. Baino ez zuten zeukaten apurra galtzen usteko inolako asmorik. Borrokak iraundezan, ikasle antolakunde baten historia. Gedar telebistak ekoiztutako podcasta.